Estatu osoan alderdi tradizionalek jasandako berakada handiak ez die eragin alderdi abertzalei. EAJak eta EH Bilduk botoen erdiak baino gehiago lortu dituzte. Eusko Alderdi Jeltzaleak hauteskundeak irabazi ditu Euskal Autonomia Erkidegoan, baita Euskal Herriko 7 lurraldeetan ere. Euskadi Buru Batzarrek arratsean eginiko bileran helburua bete dituztela nabarmendu du, Bart Andoni Ortuzarrek plazaratu zuen bezala. Hauteskunde hauetarako genituen helburuak beraz bete egin ditugu. EH Bilduk bigarren tokia sendotu du Euskadin eta jeltzaleekiko aldea murriztu egin du. Edonola ere ez usteko Araban eman du EH Bilduk, izan ere lurralde honetan lehen indar politiko bilakatu da. Gipuzkoan garai atera da berriro, 15.000 boto gehiagorekin jeltzaleek baino. Gure herrian Euskal Herria Bildu alternatiba nagusia dela esan nahi dugu. Aitzitik popularrek eta sozialistek kolpe handia jaso dute. Bion artean botoen 23 pasatxo baino ez dute jaso. PSek ia 100.000 boto gutxiago izan ditu duela 5 urteko hauteskundeetan baino. El resultado de hoy es un mal resultado sin paliativos. Patxi Lopezek porrota onartu du. Euskadiko popularrek ondoa jo dute. 77.500 botorekin inoizko emaitza txarrenak izan dituzte. Gainera, Carlos Iturgaiz eserlekurik gabe geratu da Europako Parlamentuan. Y eso pues a nosotros la verdad es que nos deja con un sabor agridulce, ¿no? Atzoko ustekabea Podemos ahal duguk eman du. 5. indarra izan da Euskal Autonomia Erkidegoan, 25.000 boto gutxiago izan ditu PPek baino.